Gaur ibaiak eta uholdeak ditugu protagonista, batez ere Oria ibaia. Heldu diogu gaiari lurralde ikuspegi batetatik. Jarraian aipatu ditugu bai azpiegiturak, sedimentazioa eta dragatzea ere, eta orain Arturorekin batera ibai ertzera begira aritu gara bertako ekosistema eta landareria eta bioanistasurari erreparatuz. Baina ibaiak badakizu ez dira elementu isolatuak, geure herri eta hirietara ere sartzen dira, edo hor azpiegiturak aurkituko ditugu tartean. Naiara Balkarlosi emango diogu orain hitza, bere hizpiderako gaia azpiegituren integrazioa paisaian izango da. Naiara arkitekturan eta paisajismoan lizentziaduna da, Donostiako Arkitektura Goi Eskola Teknikoan, eta bere lana batez ere ikuspegi ekologiko eta paisaia arkitekturaren diseinuan kokatzen da. Ze bitartean hartu gogoan, geure arteko solasaldiaren ondoren zeuen txandare etorriko dela, hortaz galderaren bat baduzue, joan hoiek besterik ez bada ere buruan gordetzen. Nahi duzunean, Naiara. Mi esker. Eskerrik asko denai gaurko informazio zabalkunde hontara etortzeagatik. Nire gaia nolabaite klimat aldaketa, bere lagunak aipatu duten bezala, gertatzen ari danez, hirigintzan arlotik begiratuta ze neurriak garatzen nahi dian, erakuste elkar banatzeko intentzio honekin etorri naiz. Eta hasiera mogiote zanez, klima aldaketa gertatzen ari dela, prezipitazio eta temperaturen ereduak aldatzen ari dira, eta gaur egungo hirigintza edo hiri antolamenduak orain arte ezagunak etzaizkion egoera ezberdinei erantzuna eman beharrean dago. Hau da, hirigintza malguago baterantz mugitzen ari gea. Eta bestaldetik, uren kudeaketai dagokionez, klima aldaketak nolabait hiribunetan dauden ibai espazioak berriz ere ebaluatzeko eskaera egin du. Uraren garrantzia oso handia da eta Europar Batasunetik dauden irizpide ekologikoak ere oso zorrotzak. Eta ibai espazio hauen uholdekotasuna aztertzea eskatzen da eta hortaz gain mapeatzea edo eta irudikatzea eta neurriak hartzea hartu beharrak dauden momentuan. Orduan, esango nuke aldaketa paradigma bat ematen nahi dela urbanizaketan. Hau da, orain arte, Antoniok aipatu bezala, hartu izan dira neurriak uholdeai eta uraren kudeaketari aurre egiteko, neurri tekniko edo ingenieritza hidrologikoan oinarrituak izan dira. Holanda oso kasu adierazgarria da. Neurri tekniko hauek nolabait ere ez dutela beharrain bateko malgutasuna eta etorkizunari begira ez dutela hain erantzun egokia ematen argi uzten ari dira. Eta orduan neurri teknologiko edo zurrun hauetatik malguagoak edo naturan oinarrituta dauden beste neurri batzuetara moldatzen, eraldatzen ari dira posible da neurrian. Nei gustatuko litzaiteke, neurri hauek nolabait zuekin elkarbanatzea, ulertzeko hauen kontekstua zein dan, eta Tolosan ere kokatu alizateko bere egokitasuna edo ez egokitasuna horren arabera. Berriz ere aipatu da, baina tendentzia da ibaiari edo naturari espazioa ematea. Ematen nahi dian proiektuak iparraldean edo Europa mailan eta Holandako kasua erabiliko dut bertan ikasia naizelako eta bertan lan eginda. Ibaiari espazioa ematea da eguneroko hirigintzaren egitea nolabait momentu hauetan. Hau Iruñako proiektua da, ez dago oso urruti joan beharrik, baina azken finean ibaia zabaldu egiten da bertan ura kapazitatea eman alizateko eta onartu paisaian noizean behin gertatuko diran ekintzak edo ekintza nolabait diala, baina horietako prestatuta egon behar degula. Metodologia ezberdina honen barruan espazioari ibaiari espazioa emateaz gain, espazio urbanoagoak diren edo karakter urbanoagoa duten espazio hauek ere uholdegarriak izan beharko dutela momentu konkretun batean onartzen da, eta ibaiari atxikita dauden espazioiek hortarako diseinatzen dira.
Hemen ikusi dezakezue nola dauden ibaian kursua daukagu hemen, eta espazioa dago diseinatuta, ez uholdeak ongi uholdeak bertatik geratu izateko, baizik baita ere bertako biztanleak ere urera gerturatu daitezen. Hiri barrura sartzen baldin bagea, nolabait tramo urbanoan aritu ezkeroz, euri eta ibai urei ere espazioa ematen zaien proiektu konkretu bereziak ere eraikitzen ari dira. Adibidez, hor Rotterdamen ikusi dezakezuen adibide bat, bertan non plaza bat bermoldatu dan ibai edo euri urak bertan jaso ahal izateko. Hau da, ure maria oso handia denean, gune hauek ura jaso ahal izateko espazio bezala lan egiten dute, eta gero nolabait ja emari nagusira bideratzen dira. Eta bitartean espazio malgu eta flexibleak ditugu bertan biztanleak erabili ahal izateko. Hori nolabait ibaiari espazioa emateko neurrien inguruan. Beste neurri batzuk nolabait naturaren jokaera gehiago mimikatzen dute eta naturan oinarritutako neurriak dira. Eta holako adibideak ere ugariak dira edo garatzen nahi dira Europa mailan. Azken finean, berdea eta urdina diren azpiegitura sustatzean dakarki. Eta uholde garaietan uran deskarga nolabait ere ibaira modu motelagoan edo beranduago iristeaz gain, ekosistema aldetik ere beste ekarpen batzuk dauzka garrantzitsuak direnak aldaketa klimatikoari begiratzen jartzen gianean, baina beste arlo batean nolabait hitz egitekoak direnak. Hemen adibide bat ezarri nahi nun Kopenhageko proiektu batena, non naturan oinarritutako neurri horiek pavimentazioan bitartez eta kaleen sekzioa aldatuz eta egitura berde eta urdin horiek elkarlanean jarrita, nola ohiko egoera euri eta indartsuen garaian edo uholde garaian nola daun perfil edo kale morfologia horren jokaera, baina aldi beren nola uren 30% bilketa nolabait bertan gertatzen da, eta uren mari hori izango litzake ibaira iritsiko ez litzatekeena uholdea gertatzen ari die momentu garrantzitsu hortan. Gertatzen dena da, neurri aipatu berri dituten neurri hauek naturan oinarrituak daudenak nolabait herri morfologian gauzatu ahal izateko sare moduan jokatzen duten neurriak dira. Hau da, dike bat, zubi bat ere neurri zurruna da, beste hainbat ezarri eta bere eraginkortasuna momentuan nolabait gauzatzen da. Uholdeen aurka edo behar dugun beste gaien inguruan. Beste neurri hauek malguak dira, esan da bezala paradigma aldaketa gertatzen ari dalako, espazioak modu honetan erabili ahal izateko aktuazioak edo sare moduan eta eskala ezberdinetan funtzionatzen dute elkarlanean. Orduan, neurri hauek luzaroa bere erabilera egin ahal izateko plangintza aldetik ere elkarlanean gauzatu behar diren neurriak dira. Hau da, gizarte eragile ezberdin asko daude bertan, herriaren morfologiak ere aldaketa nahiko garrantzitsua izaten du, eta beraz, prestatuta egon behar deu elkarlanean olako neurriak aurrera emateko. Baina batez ere, etorkizunari begira lan egiten dauden neurriak dira. Ez dutelako momentu konkretu batean erantzuna emango uholde baten aurrean. Orduan, Tolosako kasua begiratzen jarriz gero, eta urak bihaldutako txostenak eta irakurri ondoren, nolabait badirudi erantzuna premiazkoa dela. Eta horren aurrean esango nuke neurri malgu hauek gauzatu ahal izatea zailagoa edo ez dela hain zuzena izango bere ondorioa. Eta orduan, aukerak, bialdu dituzte zubien aukerak, eta nik esango nuke zubien egiturak eta begiratu ostean nolabait Europa mailan ere uholdeen aurrean eraikitzen nahi dien zubien oso ildo bera jarraitzen dula. Hau da, arazo honi erantzuna emateko segurazki egitura aldetik ematen aizegun erantzuna egoki izango litzateke. Esan nahiko nuke zubiak ezartzeko garaian, zubiak edozein azpiegitura
mailan eraiki edo sartzeko garaian, estrategiak ere estetika aldetik ezberdinak daude. Norbaitek esango luke integrazio helburu bat izan daitekeela, norbaitek esango luke herriko ikono bihurtzea ere beste aukera bat izan daitekeela. Kontuan hartuta herri mailan gaudela eta nolabaite integrazioa hau dela gehien bat bilatzen egin geran estrategia, izan nuke estetika aldetik ere, guain arte azpiegiturak eta gure hirigunean nolabaite ikusiaren perspektibatik edo ulertzen aritu gehala. Eta zentzu hortan, estetikaren teoriak ere mugitzen ari dira, paradigma aldaketa horren hori jarraituz nolabait. Eta irudian ordez, nolabait ere, beste arlo hauek biodibertsitatea eta batez ere eraginkortasuna lantzen duten teoriak daude mahaian. Horrekin esan egitena da, irizpide estetikoak herrian integratzeko garaian forma eta egituraren arintasuna erabat garrantzizkoak dira eta hortaz gain integratu izateko zen materialak erabiltzen diren eta ingurunea batez ere garrantzizkoa da, baina gero eta garrantzizkoa da baita ere bertango biztanlego ezberdinari denak aldatzen jungera, ezta? Antoniok esan duen bezala, garai bateko azpiegiturak ez zioten gaur egungo arazoei erantzuna eman behar, eta biztanlegoa ere aldatu egin da. Orduan, nei oso garrantzitsuak iritsi zaizkiten irizpideak baita ere dira erabiltzaile ezberdinei erantzunak ematea, eta zubiak nolabait egituraren parte izatea inguruko espazioarekin eta materialekin. Eta hemen zuekin elkarbanatu nahiko nituzke adibide batzuk, non horizontalsuna eta forma ergonomikoak garatzen dira nolabait badirudilako arku egitura hau edo dela egokiena izango litzatekeela uholdei aurre egiteko ibaien diseinuan, baina bestelako formak ere bigarren aukeran bialdu izan txostenak aipatzen bizan bigarren aukera bezala ere badaude beste zubi mota batzuk, geometria hain kurboa izan gabe ere, forma garbi bezala irakurri daitezkenak eta garrantzitsua denak hiri mailan bertan behar da bezala integratu ahal izateko. Eta estetikan ere paradigma aldaketa honi jarraituz, nolabait ere zubia ez da oraindik elementu bakarra baizik eta hirian integratuta dago eta espazio publikoa ere bere inguran antolatu ahal izatea eta harrera egitea garrantzitsua da. Eta erabilera ezberdinak egituran bitartez edo eta trazatuaren bitartez ere garbi gelditu ahal izatea denak erabili ahal izateko modurik egokienean. Eta gero azkenik aipatu nahiko nuke ez dela nolabait ere erabilerarik ohikoena, baina berriz ere Holanda eta iparraldeko beste lurralde batzutara itzulita nola zubian egituraketan ere biodibertsitatea bultzatzeko estrategia ezberdina garatzen ari dira. Besteak beste, parapetoan adreilu horman espazioak guztia animalia geratu ahal izateko eta zergatik ez baita ere, naiz eta gure ibaiaren bi horma horiek hain harri egiturak eta egon arren, zubi berri bat eraikitzeko garaian, bertako elementuak ere berrikusi daitezke eta aukerak ere bilatu daitezke biodibertsitate eta naturaren garapena gauzatzeko. Eta hori da.